Bakizu gaur gau beltza dela? Ez, bai, jalo beltza. Zertaz oso gutzara. Gau beltza. Zer da hori? Bakizu zer den gau beltza? Gau beltza da, euskal tradizio bat, non, otsailaren 31an, ganatu diren erikagai guztiak, erretzen dira eta jendea mozorroz, bai, eta hori, eta da, espiritu txarrak kentzeko eta neguaren etorria saltzeko. Bueno, ni nahiago dut Amerikar bertzioa. Mozorroak eta mozokien eta... Baina, zer gertatu da? Ez dakit, korrontea edo. Baina nola esan alduzu bertzio Amerikarra nahiago dozula? Hostias! Zer da hori? Gau beltzeko espiritua naz, eta erronka bat bete beharko duzue hemendik irtetzeko. Ha, guapo! Tu, no me jodas. Lehenik eta behin, gau beltzeko ohitura bat zugarekin ingurumena argistea da. Ondo, bigarrena izara bat buruan jarri behar duzue. Baina... nondik atariako ditugu izarak? Gain, izarak buruan ipini. Baina, zuga matatu dezaket, ezta? Bai, amata. Eta zergatik egin behar dugu, hau? Bestela hau gertatuko zaitzue. Hostia. Zein da unrengo froga? Zuk lehen aipatu duzu, zein da gau baltzaren beste inarri bat? Nekazarien errituala? Bai, esan behar duztezue, gara honetarako 3 barazki. Arabia? Bai, bi gehiago. Ni lehen ikusi ditut kastaina batzuk. Bai, bat gehiago dizue. Ez dakit... Eman pista bat, mesedez. Barazki honerakin oso orokorra da tailatzea eta kandela bat barruan sartzea. Kalabazak! Bai, oso ondo. Bueno, zer nahiago duzu? Halloween edo gau beltza? Ni nahiago dut Halloween, Vamos, no me jodas...